Ikasle elkarrizketatu nahi baititut, praktikara eraman nahi nuke ikusten ari garena eta batez ere esaten ari garena Diego eta Nora, kaixo, arratsalde. Kaixo. Zuek erizaintzako ikasleak zarete. Erizaintzan zientzia ezinbesteko laguna da, ez da? Bai, hori da, azken finean zientzia da erizaintzaren oinarria, eta guk hartzen du kontuan prozedimentu guztiak, parametro guztiak ezartzeko, eta, tailerraren helburua azken finean da hori, zientziaren bidez ere bai osasun publikoaren inguruan eta osasun hezkuntza ematea. Irudietan ikusten ari gara, hemen mahai gainean hainbat eta hainbat gauza dituzuela, Nora, praktikara eraman da zer daukazue hemen? Amentzeko tentziometroak, suturak egiteko, adibidez txikiekin botkina montatzeko, da honetan ikusi daiteke adibidez antibiotikoa azaltzen diegu, bakarrik medikuek bidaltzen dutenea hartu behar dutelako, bestela zientziak irakasten duen moduan erresistentzia antimikrobianoa garatu dezakegu. Eskerrik asko esan diate oso ikasle fina zaretela eta jarraitu horretan zeguk asko eskertzen dugu, adibidez, tentsiometroak dauzkagu hemen, nik beti tentsio altu xamar ematen dut, eta ez dakit zientziak lagunduko lidagen hori erregulatzen, baina pazientziak ziur baietze, eta bukatzeko